Lehartibai ikastetxe 50 urtien hezkuntzan dabilen itunpeko ikastetxe bat da, kooperatiba bat da, justuzenien Mondragon taldien barneratute dagoena, Markina Ximenen kokatute eta eskualdiaz oso konpromeso handixe daukena, Lehartibai eskualdiaz. Urtero 70 pertsona imoten dutzegu lana, gehixenok bazkiriega, lan bazkiriega, eta gure eskaintzie batez be, 3 alorretan banatute dagoela esango duke. Alde batetik arautue, eta arautuen batxillergoa, eta baitxabe prestakuntza zikloak. Batxillergoan gizarteko alorra daukegu alde batetik, eta beste alde batetik zientifiko-teknologiko. Zikloetan daukaguz bai erdi mailakuk eta bai goi mailakuk. Erdi mailakuetan daukaguz bera sortzeko instalazioak eta mantentze lan elektromekanikoa, eta goi mailakoetan daukaguz oso familia desberdinetakoak, administrazioa eta finantzak, mekatronika, elikagaien industria, robotika, produkzio por mekanizado ditzen dena, eta barreko eskaintza oso zabal bat. Aldi berien daukagu bai esarautu editzen dutzegune edo lanerako prestakuntza, eta hau dago zuzendute batez langabetuentzako alde batetik, bai lanbidek ordaindute, eta beste alde batetik lanean dauzenentzako bai, baina lehen hobetuz deitzen zan hori eta orain lanbide finantzatzen dagoena. Prestakuntza etengabe edo une oro hobetzen joateko. Gure eskaintza berezitasuna da, ez dugula bakarrik hezkuntzara zuzentzen gure eskaintza baizik eta bai praktikak egin eta laneratzeko helburu hori daukegu, eta horren adierazgarri inguruko enpresetan hainbat eta hainbat ikasle zelan gero laneratu ahal izan diren ikusi ahal dugu. Baitxe daukegu lanbideko enplegu zentrua, eta horretan egiten duguna da orientazio emon langabetute dauzenentzako euren kurrikulumak eguneratu edo eta orientazio zerbitzua emateko. Eta instalazioei dagokionez ikustea besterik ez dago, zein ondo ekipatuta gauzan, eta baitxe zatie gure soinketa gela bat, jantoki bat eta baitxe liburutegixe ikaslientzako eskuragarri.